Bueno, hau da lehenengo ariketako azkena. Hemen biderkadura bat ikusten dugu. Hasiko gara lehenengo monomio hau biderkatzen 6x-ekin eta gero -12rekin. Bat x karratu bider 6x, zenbakizko parteak, bat erdi bider 6 gira eta x karratu bider x berriro. Orain, bat erdi x karratu bider -12 biderkatzen dugu. Beraz, minus da emaitza, bat erdi eta 12 biderkatzen geratzen dira x karratu. Segitzen dugu orain, biderkatzen, bosteren x, lehengo 6x-ekin eta gero -12rekin. Bosteren bider 6 plus bosteren bider 6 x bider x karratu. Eta orain, bosteren x bider -12. Minus bosteren bider 12. X. Orain, bat 6-ren izango da, biderkatuko duguna lehengo 6x-ekin eta gero -12rekin. Bat 6-ren bider 6 x eta bat 6-ren bider -12 minus bat 6-ren bider 12. Orain, biderkatzen ditugu zenbakizko parteak, batzutan zatikiak geratzen dira, hemen daukagu, bat erdi bider 6. 6 biren izango litzateke, ja, simplifikatute ipiniko dut. 3 x berriro. Hemen, minus bat erdi bider 12. Izango da, 12 zati bi, minus 6 orduan, x karratu. Hemen, bost bider 6 eta gero zati 3. Baina 6 bi bider 3 dalez, 6 zati 3 bi geratzen da, bost bider 2, 10. 10 x karratu. Hemen, minus bosteren bider 12. 12 zati 3 geratzen da, zatitzen, beraz, 4 bider minus bost, minus 20. Zatikiak simplifikatiko ditugu beti, errezago izango dira, azken eragiketak eta. Hemen, 6 zati 6 geratzen da, beraz bat. Barkatu, hemen, x ez dut ipini, gehi, esan dudan moduan, bat bider x. Eta hemen, 12 bider bat, zati 6, beraz, minus 2. Orain, gai antzekoak elkartuko ditugu, 3x berriruk, ez du antzekorik, hemen jarraian dauden minus 6x karratu da 10x karratu antzekoa direnez, minus 6 gehi 10, gehi 4 x karratu. Minus 20x gehi x, minus 19x. Kenbi. Bigarren ariketan faktorizatu behar dugu edo berretura eran idatzi, hau da, biderkadura ero berretura moduan utzi behar dugu emandako adierazpena. Horretarako, pausoak beti dira bardinak. Lehengo begiratu biderkagai komunik dagoen. Kasu honetan, 12, 8 eta 4 danak dira. 4az zatigarriaz, beraz, 4 atera dezakegu kanpora.
Letrazko partian ikusten dugu danak zatitu aldirela x-ekin. Beraz, biderkagai komuna lau x izango da. Orain, ipinitako lau x hori, kanpoan, biderkagai moduan, zer egin behar dugu berarekin? Orain begiratu behar dugu, nola geratuko litzateke 12x berriro, lau x-ekin zatituko bagenu, emongo zuen, 3x berbi. Begiratu, biderkatzen badugu lau x bider 3x karratu, barriro ematen du 12x berriro, hasieran eduki duguna. Ados? Orain, nola geratuko da? Minus 8x karratu, lau x-ekin zatitzen badugu. Minus 8 zati lau bi, eta x karratu zati x, x. Ken, nola geratuko da orain azkena minus lau x zatitzen badugu lau x-ekin? Bat geratuko da, minus bat da. Beraz, horrela utzi dugu, faktorizatuta emandako adierazpena. Begiratzen dugu badezpadan, ia, bigarren parentesi horretan, zerbait gehiago egin dezakegun. Biderkadura nabarmenaren erantzuna izango balitz, izango genduen ipini berretura moduan, ero biderkadura moduan. Baina ez dugu ezagutzen biderkadura nabarmen bat olako emaitza ematen duenik. Beraz, bukatu dugu. Bakarrik faktore komunatara behar izan dugu. Bekasuan, saiatzen gara ere biderkagai komuna ateratzen. Biderkagai komuna zein da? Begiratu, hemen agertzen diren zenbakiak. 2, 1 eta 5 zenbakitzailetan. Ez dago biderkagai bat amankomuna danetan. Ez dira danak zatigarriak batekin ez bada. Behian, 3, 3 eta 3 danak 3 zatigarriak dira. Letrazko partiak, x karratu, x berriru eta x dira. Danak x-ekin zatigarriak dira. Beraz, hori da gure biderkagai komuna. Nola geratzen da orduan dena bat eren x horrekin zatituta ipintzen badugu? Hemen geratuko da 2, hemen geratuko da 1, ze 3rekin zatitzen dugu, x karratu x-ekin zatituta x, gehi, bat zati bat, eta 3 zati 3 bat ere. X berriru zati x, x karratu da. Eta azkena, batekin zatitzen badugu azken gaia, minus 5 ematen du, eta 3 batekin zatitzen badugu, bat ematen du. X-ekin zatituta, bat ematen du. Beraz, gure azken emaitza da. Bat eren x, hau da, x eren, bider, 2x, gehi x karratu, ken 5. Azken honetan, biderkagai komuna ateratzen dugu, x ere bai. Ezin dugu gehiago atera, baina danak bai aldira zatitu x-ekin. Beraz, emaitza, parentesi barruan geratzen dana, minus 3 x karratu izango da. X hau x-ekin zatituta, bat ematen du. Eta minus x karratu x-ekin zatituta, minus x ematen du. Horrela geratzen da, faktorizatuta.